Sektore arteko egiturazko ituna egin dute aztuntan sindikatuek eta patronalak. Historikotzat jo dute eta hala da neurri baten. Elak eta labek ez dute maila horretako akordurik egin Confebaskekin azken 17 urteetan. Bai, Euskal Sektoretako hitzarmenak Espainian egiten direnetatik babeste adostu dute eragileek, alegia Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan egiten diren akordioak aplikatzea eta ez Espainiakoak. Estatalizazioa esan zaion prozesuari muga jarri diote, gero eta Euskal langile gehiago Espainiako hitzarmen barruan erortzen ari direlako. Euskal esparruaren aldeko urratsa den enean, ELAk eta LABek baiezkoa eman diote Confebasken proposamen horri. Bere sindikatu bertzalek gehiago nahi zuten. Negoziazio kolektiboan dagoen blokeoa gainditzeko pauso zehatzak eskatu zizkioten patronari, baina Confebaskek hori beste gerra bat dela esan die. Bai, Confebaskek esan die, bat dela hemen sinatzen diren akordioi lehentasuna ematea, eta bestea dela konpromisoa hartzea urte askoan eta lan erreformaren eraginpean blokeaturik dagoena askatzeko. Azkenean saski batera eki dute, baina ura betetzeko dago. Hala ere, bueno, zaila da pentsatzea norbaitek saski bate egiteko lan neketsu hartzen duela, gero utxik uzteko, hau da. Lehen urrats honen ondoren gehiago egoteko bidea zabaldu dute.